aurkeztu dituzten taldetara pasaz, EH Bildu taldearen ordezkaria den Ubera Andrea, zurea da hitza. Legebiltzarburu Andrea, sailburuak, legebiltzarkideok, egun on. Guztioi askotan ahoa betetzen zaigu kulturaren garrantziaz, kulturari goraipamenak egiten, baina ikustea besterik ez dago egunerokotasunean kulturari ematen diogun lekua edo eta kulturaz hitz egiten hasten erakundeetan edo giza honetako espazioetan kulturaz aritzen garenean eskaintzen diogun tartea. Eta zer esanik ez, aurrekontuen esparrura edo arlora joaten baldin bagara, erakunde guztietan ikustea besterik ez dago kulturak eta konpainiak, eta konpainia esaten dudanean euskaraz eta kirolaz eta ari naiz, ikustea besterik ez dago laugarren mailako arlotzat kontsideratzen ditugula. Urtero murrizketak eta urtetik urtera bere aurrekontuak goitik bera. Eta hemen ez dago inolako salbuespenik inon. Gure taldeak beharrezkoa ikusten du azpimarratzea kultura eta euskara ere ez direla kutxa baten gordetzen ditugun ondare soilak edo eta folklorea. Euskararen egunean edo eta nazioarteko egunak direnean, egun konkretuetan paseatzera ateratzen ditugun arlo soilak. Ze badirudi oso momentu puntualetan gogoratzen garela edo proiektu edo azpiegitura erraldoiekin edo kultura ulertzeko oso modu konkretuekin, esaterako Guggenheim gizako museoekin edo eta kultura ereduarekin. Eta hori guztia egunerokoan guztiok bideratzen ditugun praktikekin, politikekin ikusten da, erakusten dugu. Eta azpimarratu nahi duguna da egunerokoan bideratzen ditugun praktikekin, politikekin, indarrean jartzen ditugun neurriekin, azkenean euskararen, kulturaren izaera hori eraikitzen goazela, ez? Eta baita gaurkoan hizpide dugun kultur industriarena ere. Reyes jaunak aipatu du, askotan kultura ulertzen dugula sormenarekin edo eta beste gizako terminoekin edo esanahiekin, eta enpresaren, industriaren edo eta arlo, izaera ekonomiko hori albo batera uzten dugula, eta horrela da. Eta zalantzarik gabe kultura indartu nahi baldin badugu, euskara ere indartu nahi baldin badugu, esanahi hori, izaera hori aitortu behar zaio eta horretarako neurriak aplikatu behar dira. Beraz, gure zuzenketarekin eta gaurko eztabaida azpimarratu eta aldarrikatu nahi ditugun ideiak hauek izan dira laburbilduta. Alde batetik, industria kulturalaren esparruaren garrantzia, sistema ekonomikoko azpi sektore gisa, ondorio guztiekin baita enplegua banatzeko, enplegua sortzeko, enpleguan izan dezaken eraginarekin. Nahiz eta ondasun baten kreatibitatearen balioa merkatuko balioaz haratago doan. Azpimarratu nahi izan duguna ere, globalizazio kulturalaren aurrean, horrek dakarren indarguneak aprobetxatuz, baina arriskuak ere begibistan izatea. Hau da, euskal kulturaren dimentsioa kontutan izanez, ez da berdina eta ez da gauza bera euskadiko kultura edo euskal kultura. Bi gauza oso desberdin dira. Eta iruditzen zaigu globalizazioaren kulturaren aurrean kontutan izateko aspektu garrantzitsu bat dela. Azpimarratu nahi dugu ere aniztasuna balioan jartzea eta ez uniformalizazioa, askotan globalizazioaren kontuarekin uniformalizaziora joaten gara, eta beraz gure kulturaren, euskal kulturaren nortasuna mantentzeko neurriak indartzea azpimarratu nahi dugu. Eta euskal kulturaz ari naiz, eta ez lehen esan dudan bezala, Euskadiko edo EAEn kokatutako kulturaz. Ez daukagu kultura guztietaz ezer aurka, ez goaz inoren aurka, baina bai pentsatzen dugu gure kultura
gutxiagoan izanik minorizatua izan da, kontutan izateko gai bat dela. Eta bi gauza oso desberdin dela. Eta hor ikusten da gure proposamenaren eta besteon proposamenaren arteko desberdintasun nagusia. Azpimarratu nahi dugu ere, konpainia multinazionalek kontrolatutako merkatuaren aurrean, horre joera daukatelako metropoli handietan kokatzea, eta nahi duguna da euskal kultura industrialaren sustapenerako aniztasunaren mantentzerako neurri konkretu eta zehatzak garatzea. Metropolietatik haratago, herritar guztiei, pertsona guztiei iristeko eta guztiek aukera izango duten kultura eta parte hartuko duten kultura sustatzea. Guri ez digu balio esleipenetan euskarari kuota bat jartzea, genero ikuspegiari kuota bat jartzea, orain arte egiten da bezala eta erdibidekoan proposatzen duzuen bezala. Haratago joan behar gara, baizik eta kultura eskuratzeko aukera berdintasuna oinarri hartuta, inolako kulturaren bazterketa gabe indartu eta sustatu nahi duguna da baloretan oinarritutako kultur ekonomia, normalean ohiko merkatuetan tokia aurkitzeko zailtasunak dituzten espresio eta ekoizpenei tokia bilatzea. Iruditzen zaigulako bereziki bizigaren tokian Euskal Herrian giza horretako euskal kulturak zailtasun handiak dituela. Bertoko ekoizpen edo espresioak lehenetsi nahi ditugu, lehenetsi, eta ez kuota bat ezarri. Formazioa ahalbidetu nahi dugu, nazioartean ezagutzera emateko eta lekua egiteko, ezagutu gaitzaten gure sortzailetasunagatik ere, gure kulturagatik ere, azkenean gure kulturagatik ezagutzen baldin badugute, euskal nortasuna ezagutzeko parada izango dutelako. Indartu nahi eta sustatu nahi izan dugu euskal argitaletxe, entitate, enpresa eta eragile kulturalei ikerkuntza eta garapenean laguntza eskaintzeko neurriak. Guztiok dakigu, enpresa txikiak ezin dutela bide hori jorratu, askotara aipatzen dugu hemen ikerketa berrikuntza, baina guztiok dakigu enpresa txikiek horretara iristeko zailtasunak dituztela eta gure lana batez ere dela espazioak sortzea beraiei ateak irekitzeko. Beraz, gure ustez egin beharko litzatekeena da erakunde publikoetatik eraiki ikerketa eta berrikuntza eta garapenerako espazio publiko bat, non guztiak hortik elikatzeko aukera izango duten. Eta noski, guzti horretarako behar-beharrezkoa da finantziazioa, behar-beharrezkoa da diru iturriak, eta gu hor bat gatoz finantza erakundekin, akordioak sinatu behar direla, akordioak bilatu behar direla, beharrezkoak diren bitartekoak bermatzeko, baina beti ere kontrola eramateko lanabesak ahalbidetuz. Eta horretan saiatu gara, gure zuzenketan eta gaurko txanda honetan, gure ustez, indartu beharko liratezkenak eta mahai gainean jarri beharko liratezken ideia nagusi horiek azpimarratzen. Eta gure zuzenketa hortik joan da. Eta desberdintasun nagusiak hortxe ikusi ditugu. Gu ez garelari EAEn kokatutako kulturaz hitz egiten, oso ondo dago, EAEn kokatuta dagoen kultur guzti hori sustatzea, bultzatzea, noski baietz, baina ikusten dugu euskal kultura minorizatua dela, lehenetzi egin behar dugula, eta horretarako neurri bereziak hartu behar ditugula, bertoko ekoizpen edo espresioak lehenetziz. Eta iruditzen zaigu hori ez dela egiten guztientzat berdintasunean bitarteko finantziazioak lortzeko bideak irekiaz, hori ez dela lortzen kuotak jarriaz euskarari edo genero ikuspegitik, iruditzen zaigu hor lan askoz ere sakonagoa egin beharra dagoela. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ubera andrea. Euskal Talde Popularraren